Igual ni baino askoz ere lan gehiago egin zinen, baina hori niri tokatu zitzaidan zinta mozketa hori eta emozionantea den, eh? Momentu oso latz bat geneukan aurrean, eta orduan, niri iruditzen zait, ja, harri hau jarri genunen eta gure ezaugarri guzti hauekin, esan genuela, bueno, ja, bidea berriro egiteko prest gaude. Hori gogorarazten dit. Eta zu hau zuen esaldi bat nik beti gogoratzen dutena. Nere umeak ez. Baina nere ilobak hemen egongo dira. Hombre, baietz. Bai, bai. Sí, siempre, desde el principio. Lo tenía clarísimo, además creo que tenía que estar aquí, era mi obligación y mi deber, sí. Y estoy además muy orgullosa. Es una cosa que nos costó un poquito, pero ahí vamos y ahora estamos, buah, muy bien, muy bien. 96en, Beasaingo ikastola sortu zen. Zergatik iruditzen zitzaizun garrantzizkoa, ikastola bat sortzea eta bertan lan egitea? Lanen hasi nintzen ikastola baten, eta niretzako izan da medio naturala nere lana egiteko leku naturala nolabait esan da, ezta? Beti izan naiz ikastolaren proiektuaren aldekoa. Zergatik? Nik ikastola beharrezkoa ikusten dut, orduan ere bai eta gaur ere bai. Euskeratik eta euskeraz, egiteko. Niretzat oso importantea da, ikasleak, euskaldunak izatea eta ez euskaldunak bakarrik, baizik euskaltzaleak izatea ere bai. ¿Por qué, en Beasain hace 28 años nos animamos a crear una ikastola? Las circunstancias hicieron que se crease una situación difícil para nosotros, que habíamos apostado porque nuestros hijos aprendiesen la educación, la enseñanza en euskera, y habíamos apostado por las ikastolas. Esa situación hizo que desapareciese la ikastola que teníamos hasta ese momento en Beasain, pero claro, entonces llega el momento de decidir, lo dejamos así o seguimos adelante con un nuevo proyecto de ikastola. Yo creo que en aquel momento estábamos claramente decididos a tirar pa'lante, a crear una nueva ikastola, a entrar dentro del mundo cooperativista, con un grupo de padres, socios, que podríamos también un poco marcar directrices, opinar, que no fuera una educación impuesta, sino que nosotros mismos lo decidiésemos. El momento fue difícil, pero creo que acertamos. Creo que los resultados se están viendo y hoy podemos estar realmente satisfechos de aquella decisión que tomamos. Todavía hoy, después de tantos años, creo que me une algo bastante, diría yo, hasta ikastola. Bai, zeatik ez dut uste euskeraz ikastea soilik ekartzen genioztela gure haurrak. Ekartzen geniozten gure hezkuntz proiektua aurretik bageneukan hezkuntz proiektu bati, guk ez genion, amaierarik eman nahi Beasainen. Ez genuen Beasain bat ikastolarik gabe utzi nahi. Ez genuen nahi politikon eskutan gure haurren hezkuntza utzi nahi. Pues yo lo tenía muy claro. Cuando le matriculé a mi hija la mayor en el liceo, había escuela pública en Beasain, pero ese no era mi proyecto. Mi proyecto era la ikastola. Para mí la ikastola es una forma de vivir, una forma de entender las cosas, es decir, para mí es diferente. Herri batek sortutako eredu bat den. Herrira zabaldua. Nahi dut esan hori ez dio egiten beste eskolak. Irakasleak orokorrean kontziente izatea beraiek direla, no, hizkuntzaren eredu, eta baita ere beraiek izan behar dutela, kulturaren transmititzaile eta nolabait, bizi behar dutela, bizi nolabait, gure ikasleei euskaltzale izateko eta euskaldun onak izateko irakasleen eredua ezinbestekoa da. En aquel momento, creímos mucho y apostamos porque confiábamos en el grupo de profesores. Tuvimos una confianza clara, no pensábamos que nos iban a fallar y la verdad que no nos fallaron. Kooperatiboa edo lan taldea nik esaten duten bezala, ba, behar beharrezkoa dala garai honetan, orduan zan eta orain ere bada. Gero eta gehiago, ez. Gurasoak sortu dugu ikastola esatea, pauso hori birsortzea, ikastolen mugimendua birsortzea iruditzen zaizu izan daitekeela? Duda izpirik gabe. Duda izpirik gabe. Norberea sentitzea, norberena sentitzea ikastola. Baloreak mantendu behar ditugu. Hutsunen bat edo somatzen balin banun ni behintzat, lizeotik atera ginenen, ez genukan parte hartzerik. Gure umeek eramaten ginuzten goizero, baina gero hemen hainbeste urtetan ate honetatik sartuz eta irakasleekin kontaktua ikastola bezala, ba, hiru zutabe horietan oinarritu behar zan, eta ez zala garai hartan, baina gu ja lortu, nik uste lortu genuela. Hiru zutabe horiek egunero hemen presente egotea. Niretzat inportanteena zen ikastola hau aurrera ateratzea. Eta beti izan da nolabait, bolondres lan bat ere egon da, ikastola aurrera ateratzeko. Uste dut, auzolana edo, eta gero, gestio aldetik ere, gurasoen partaidetza, kooperatiba bat izatea, eta hori horrek denak baita ere, bultzatzen zaitu, hortara, ez. Euskeraz txikitatik ez jakitea, importantea izan zen zuretzako, zure seme-alabantzako ikastola bat sortzeko? Bai, sin duda alguna que uno de los motivos más importantes fue que, viendo además, mirándolo de una forma hasta egoísta, ¿no? Habías tenido un compromiso con el euskera porque tú no habías tenido la posibilidad desde pequeño, de poder que fuera tu lengua, ¿no? Por supuesto que el objetivo que tuvimos en casa fue de que nuestras hijas fueran siempre a un centro donde la enseñanza fuera en euskera. Que respeten su identidad es muy importante, y si ellos no saben quiénes son, es que no van a ser nada. Tienen que saber de quiénes son y de dónde vienen. Para mí eso es súper importante, siempre ha sido. Si ellos de verdad aman su idioma, sus costumbres, si tú quieres lo tuyo, vas a querer también lo de los demás, eso no tengo ninguna duda. Aparte que es en una familia que ellos entre ellos hablan en un determinado idioma, que por venir aquí no tienen por qué dejar de ser lo suyo. Yo no dejaré de ser euskaldun allí donde vaya. Aniztasuna, ez dago hortan, etorkina izan ala ez izan bakarrik, baizik eta gizarten dagoen, zea zabal hori, abaniku zabal hortatik, iristen zaizkigu era askotako ikasleak eta familiak. Eta orduan, nik uste, iristen zaizkigun familia horiei erantzun bat ematen saiatu gehala, baina eta ikasle horiei guk nolabait transmititu behar diegu gure, sentimentu hori, eta beraiek ere jaso dezatela eta senti dezatela hizkuntza eta kultura eurena bezala, ezta. Auzolana den ikastola markatu zituan bat, gauza benetako bat. Tomar parte en la educación de tus hijos es que yo creo que es el trabajo más importante que tenemos los padres. Nik uste dut lehenengo guretik abiatu behar dugula. Herritik, bailaratik, lurraldetik, Euskal Herritik abiatu, gero, mundura zabaltzeko. Eta Y con eso nos quedamos, con que hoy estamos aquí y podemos celebrar 20 años después un nuevo Kilometroak. Al que animo que la gente participe, que se lo pase bien y gora Beasaingo ikastola. Eskerrak bai eman nizkeke guri bidea zabaldu ziguten guztiri, asko eta asko izan dira. Gurekin ere hemen egondakok ere bai, Manolo Solo bat, edo, gertuena izan gendulako, garai hartako, Jon Elortza, Rose, Tomas, jende pilo bat gure inguruan ibili da nahi, eta irakasleei ere bai. Ez ditut inoiz ahaztuko ze momentu gogorrak pasatu dituzte. Eta hemen egon die gurekin. Beti. Gure umeek maitatzen, zaintzen, eta iruditzen zait, lehenengotik gaur egun ere, bai, merezi duela besarkada handi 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 bat. Niretzako.